Gabon! Iazki, aipatu izan didaztu, gaztegia ez duten aizen beti obra kontuak eta fatxadak eta... Baina hortan ari naiz bete-betean eta... Bueno, kortinei buruz eta obrei buruz, bai. Jarri nahi dut, etxean oraintxe ari naizela eta aprobetxatuz, bion mural bat, ezu. Eskala, bat eskalan, alegia, tamaina errealean. Eta horretarako behar dut, pareta bat, noski libre dagoela, hortarako. Arkitektoarekin hitz egin dut, eta esan dit, aukera bagarra komunean. Bi aukera alere komunaren barruan. Edo, taza parean, konketa parean. Ikusten? Bai. Edo atzian, ikusi barik? Edo bestela, dutxa parean. Orduan, zuk zei non nahiago gozen nuke hori ikusi. Diot, eserita zaudela, dutxan ari zarela... Eserita zaudela mobilegaz egoten zara? Edo aldizkariren bat? Ba, ez dagoelako muralik. Murala jarriko banu. Beste aldi berean da, dutxan ari zara eta parean gubiok. Igual dutxa. Dutxa, ja, oso do. Datozela gure lehiak. Oso do. Inigo Taitor, Naia Taitor, Arazen Lander. Argazki bat? Bai. Bestela zizkorien eskatu. Baita ere. Bueno, eta beste pareta hortan igual kike. Eta Hiruko Santua osatu. Zema proiektu ditugun, Bitu. Inigo Taitor, ze moduz? Ongi. Aitor, egin dezakezu berriro, gustatu zait hau? Zer, Zapiarena? Zezara Zapiaren ligakoa, Beti. Papera eta ez? Ez, emergentzitako uste izutenia, baina bestela, tela beti. Bai, ez da, telaren aldeko apustua egin da. Beti da nik, Nik izan nuen fase bat. Tela gozatxu eta ondo plantxeta? Plantxatu ere bai? Ez. Mukizapeak? Ez, plantxatu... Igual... Ba, hori ja beste liga bada, ez da? Bai, oso, baina pañueluak ez. Ni duela pare bat urtera arte izan naiz, Pañuelo dune, Gero jendeak esate dizu, emate duzu agure bat berriz ere. Ia zeude hauri bada. Bueno, zuek gazte eta osasuntxu, noski, 8. saioa gurean, 10.000 eta 40 estadistika. Mi luzeko bikote eman korrena zentzortan. Inigo Taitor ja klasea sartzen di danak isiltzen die. Ez. Ikasle danak, da danak. Oraindik ganez. Zutik jarri da txaloka. Oraindik ez. Hortarako, hori da gertatuko. zuen ikasleak isilarazteko ze lorpen behar genuke? Pues ez agertzea klasera. Esaterako. Horri isilik, ez da? Etxean estea igual ere izan daiteke. Bai, hori izan daiteke, Aitor? Hori izan daiteke aukera bat hor proposatzen dut. Begira, luzatu duzu proposamena, bai, Hori proposamena hona da. Etxean estea eta gero guk matematika erakutsiko diegula. Bale, oso, baina etxetik datozela ja pixka bat. Pixka gutxieneko Azkeneko rematetxoa, eman. Bai, gero politiko ditu gauzak eta bai. Zenbat guraso orain begira. Bai, ondo. Gurasuek badaki zer dauene. Beste duzera nartzi dubez, bai badaki jakin egin behar da. Beste liga bat gurasoena, Zue zer moduz guraso egintza eta? Gurasoekin orokorrean ongi. Orokorrean. Baina, bueno, azpimarratu, eta gero... Hori da, keinua hori da, ezta? Imintzioka hori da. Orokorrean. Oso ondo. 10.000 beronda 50 euro. Aurrekoan esan zen duten obra soziala eta... Zehazki? Pues hori, Arostegia makroproiektua... Gelitzan edire laguntza babesa eman. Eta gero ere... Lagun arteko azkari... Zagarotegi batean. Ez alda hori ere... Biziketan ibiltzea juten gano oie, seguraski gombi. Ez alda hori ere obra soziala, ez da? Bai. Noski ba. Ondo, amaiketakue... Sozialaren egin bazen dute, teknikoki obra soziala. Seguraski ja, sibarita o eserita, ja. Inorrek lanik eziteko. Zoragarri. Ostela norbait egin berdu lana denontzat eta... Jatetxei gainera laguntza eman eta... Solidarioak, onak eta solidarioak. Bobikote zortean. Eskerrik asko. Badakigu guk, zer dan hori. Etxetik landuta etorbi direlako gure lehiakideak be, bai. Da gero ja batzu... Hori. Naia, eta itzal zen baduz. Ondo. Naia, laugarren saioa. Bai. Asko da. Bai, kontuatzeako. Bai, ez da. Konturatzerako asko da. Gozo. Aitzol finaltxu bat, behar dugu. A ber, ba. Bai, dirutxue irabazita beste erabatera ikusten dalako biluz, baina momentu oso ibilbide hona egiten. Bai. Baikor gatoz? Baita. Bai, kamiseta kontrako dion arren. Aitor, oso zalea ni ere, Ez talde oso ona, Bueno, nahi gogoratuko dugu, Euskal Ikasketak egiten Gasteizen, badaukagu guk fankluba zuen fakultadian. Segurako arrobian. Bai, jende asko etortzea egia da. Ez dakitze ba, bueno, euskara erdigunean eta... Oso programak nadalako, ez dakitze ba, baita. Ez dut ulertzen, Ez dut ulertzen egiten dudanak. Baina etorri zarenetik ulertu duzu. Hoi da. Iritsi bezala, honera dizen. Eta Aitzol politika zientzak ikasten, Handik ez dira, inbeste etorri? Ez, eta behitu Aitzol nik eukine bala zalantza bere sasoian.
Bai, oso interesgarria iruditzen zait. Bai, ez da? Gero aurrera begirazu ze irten bideo, ze aurre ikuste duzu? Ba, ikerketan edo. Aha. Behien motuz. Oso ondo. Ondo, korronte ideologikoak aztertzen. Batzuk zaindu. Ondo, ederto. Nahi aitzol, sorte hononon. Bai, eskerrik asko. Taupazuek. Eta ongi etorri, Aratze Tander, Gabon. Eskerrik asko. Zer moduz? Gogotxu. Bai. Gogotxu, hori behar dugu. Nondi bat, ozazteko eta bain Aratzu? Ni zautzetik. Zauztarra? Ander? Eta ni Donostiatik nator, bai. Donostiarra bikain. Eta topo egin dugu non? Magisteritza, Unibertsitatean Gasteizen, justo. Gasteizen elkarrekin ikasten ari zaretena. Klasekidiek zarie. Bai. Pixukideak ez? Ez, bestela. Bestela. Segituen zeuden, bestela. Hau, sostengatzen da, harreman hau, beti ere bakoitza gero bere etxera joango da. Gero ja, ikaskidea bai, zaletasunak ere partekatzen duzuela, ezta? Bai, da. Zertan aritzen zarete? Mendia eta gustatzaio eskalatzea batea juten. Eskala da, ipatu duzu, ondo. Eskala ere mendian, bulderrean, ze... Ba, Gasteizen bilderren aritze bat, Bale. proiektu batzuk, mendia juteko eta... Baina proiektuak bide berriak zabaldu eta poua nahiak bezala, edo... Guan ganez. Bueno, ados. Bai. Iritsiko da, eta zen mailatan gabiltza? Ba, a ber, bueno... Hor zemakiak eta letrak izaten dira, ezta? Bai, sokak egin da, ni, 6C bat... 6C? Wow! Ander? Asko gota. Xatzen ez jarritzen. Bai? Bere atzetik, ezta? Ondo, bikain. Eta urrutira joateko zara, Ander? Bai. Txilea. Txilera? Txilea, bai. Zeona! Asmoa zer da, zakua irabazi eta Bai, beka horri... zakua irabazi eta, atortzen bizitan Patagonia. Ondo. Bueno, eta Patagonian bide berri bat zabaldu, eskala da? Noski, hori... Ze historia perfektua. Bai. Falta da, idaztea historia hori. Bai. Hortarako prest. Edo irakurtzi, Isabela jende irakurri bizu, Ander. Nik dana izaten zati behar. Joan aurretik. Txilera du zenien, La Casa de los Espíritus irakurri, benetan. Bai. Bai, benetan. Daia txilera joango zara... Iritsiko da txilera eta... hau zen. Hau, oso ondo. Espiritu guztia galde gaur, Animo bikote eta sorte hon. Sorte hon, ongi etorri. Ei, sakuan. Diru banatzen gauz gauero. Ikusten zabiltzi ez da, gauero gauz sakue usten. 1000 euroko sakuan. Venga, biatu berriro. 1000 euro! Miluzeko zakuari Iñigok eta Aitorrek egin dute zuloa. Eta ari da detengabe, txak, 1000, txak. Aitorpen txiki bat ingot zutie. Bai? Ni oso pozik diru banatzen, ez da niri, Karo, errexi izatea. Zer da zuria? Gurea da beste zakua zorionez, horrere badagota, noski. Publikoaren zatere badaukagu, apa ugao! Kobratuta, Bai, gaude. Noski ba. Kobratuta, Kobratuta. Ondo. Aratzetan der, zebekasi kartak banatzen, zeuentzat, zen nahi zuie? Ikusi makusi. Ikusi makusi zeuentzat. Indigo eta Aitor? Fotokumeak. Bertxotan. Nahi aitzol, trigoren berbak, oso ondo. Inigo Aitor. Tinder kontuak eta, hemen jarraitzen du. Ja, txirritatxoren trama, ez da? Txirritatxoren tramak. Hasi omentzen Tinderren. Ikusi zuien joiz Tinder? Bai. Lagun bati, ez da broma, lagun bati. Zuketan ezin du jarri gure izena. Bueno, bai, Saturatu, segituan, ez da? Miren, gaute gizartea. Hogeita mazazpi urte. Hori neu izango nahi, betik aurrera. Jarriko nuke Julen telleria. Zein da, ez da? Inigo Aitor, txirritatxok dauka, txirritatxo. Noski. Igual horregatik ez du harrera inonik izan. Tinderra instalatuta, bla, bla, baina ia ze gertatu den telefonoarekin. Mugikorra, Erne. Inigo Aitor, fotokumeak. Zuen oinak berbak eta mugikorra aztuta utzi. Dut. Bagoi bateko. Aulkian. Aurrera joan da egon. Balego. Brinkolako. Geltokian. Deituta gazte batek. Erantzun. Goxo modu. Egokian. Agian maitasun aurkitu. Dut. Espero etzen. Tokian. Bueno. Nuke, akats, bakarra igual, asko gota, ikustagon? Aurrera joan da egon, liteke, oso ondo, 70 puntu bikote. Oso ondo. Inigo eta Aitor. Trigoren berbak, nahi aitzol, eta Erne gainera Idoia Gartzesen mendiko gaitza. Eleberritik. Ateratako hitza dira. Idoia miluzeko kide, bai, izan zen, redakzioen, ondo?
Animo bikote hementxe berbak. Eta guazen, denbora naia, gogoa, desira. Apeta. Ondo, trikimailua, Martingala. mantingala bai, aberatz berria. Jendiajea. Gogoa, desira itzol, Apeta. trikimailua, Martingala. aberatz berria. Zorri piztua. Bai, jende mespretxagarria. Jendiajea. Hori bai. Ahal egin bizian, Atezuan. gogoa, desira, Apeta. trikimailua, Martingala. aberatz berria. Zorripiztua. Jende mespretxagarria, Jendiajea. bai. Ahal egin bizian, Elio Suar. sondo, tentsioan, Atezuan. ezi, etxeko tu. Bezatu. Aupa! Eta azten du, Inarrosi. Au! azten du. Nahi eta itzol elkarlanien, Bai. eta danak egun punto Ondo. pasuek. Oso ondo. Ara, Txetander, kusi. Bueno, esan dugu pizukideak etxaretela, bakoitza bere txien. Logela politxeak oso jozuek? Bai. Bai, Leio duna? Leio duna? Hori garrantzitsua da, Nik hirugarren maila ala pasan duen, barruan, Bai, Leio hori bat ere Da gabe. poster barik. Bai, egia. Hori gogorra. Bai. Logela bateragoaz, Aratzander batetik 8 ikusi ondo? Kuadroa, ispilua, oea, mesanotxea, armairua, apalategia, alfombra eta ulkia. Kuadroa. Aratz. Lau. Armairua, 6. aulkia, Hiru. oea, 3. mesanotxea, 7. alfombra, Zazpi. ispilua, Bi. apalategia, Bost. kuadroa, Bat. armairua, 6. aulkia, Zortzi. oea, Hiru. mesanotxea, Lau. alfombra, Zazpi. ispilua, Bi. apalategia, Sei. kuadroa, Bat. aupa, Bost. eta armairua. Oso! Oso ondo! Kostata, Ondo, ondo. Baina, zuen logela zer da nahiko minimalista igual. Bai. Bai, ikasteko, Bai. Animo, un puntu. No. Ez da zer behar ikasteko. Txirritatxoren trama eta Bai. geure trama, bebai. Orain akaroei alergia zu. Bai. Kenduzu alfombrie? Ez daukat. Ez du sekula izan, Ah, bale. Ez. Eta gero kortini bekanpora. Kortina badaukat oraindik ere. Ba, jarri fin-finek. Vale, jarriko dut hor beste mural bat, gure beste argazki bat. Bai. Gauza asko, Bai. Gauza polita datoz. Inigo, Aitor, imintziak beste. Hartu lekua mesedez, nahi eta itzol bestaldean. Alfombra guztiak gaztein du. Eta puntu bila, denbora. Itxasoa. Ondo? Itxasontzie. Bai. Ondo? Ondoratu ikala. Bai. Itxasontzie. Bikain? Vale. Ondo inigo? Pixeiken. Pixein. Bai. Pardela. Amaiera. Bai, pixei ala. Bai. Vale. Oso ondo. Mozkorra. Zombie. Mozkorra eta... Mozkorra eta? Tabernari, Ba, bai. Oso ondo. Oso ondo. Hau beti izaten baita interesgarria. Bai. Rol banaketak badu oinarri historikorik. Nik uste erdita erdion gola. Bai. Esperientziagatik, igual. Bai, baina nahiko banatu den goa nik uste. Baina izan zarete, tabernari ere izan zarete noiz bait? Ni bai. Ni Tolosako inauteri batzutan ondo nintzen kafetegi baten. Zer kafetegitan? Mujikan. Mujikan, Ta? Eta, bueno, egunez zenez, ba, Ja, bueno, lasaiago. ordu askotala, baina, bueno, nahiko ondo. Inigo berriz? Eta musika asko iba. Errotxapean auzoan zenda tabernan. Duela urte pilo. Eta Unibertsitate ona, zombi asko? Bueno. Oso zombi egon da nio. Bai, ez da. Itzolek zombi bat, bai. Zerbait egin behar eta, dika. Ei, danak, oso ondo, iruroine puntu! Egon zara taberna dinoiz? Ni bomberenean, gaztetxean, Baina bai, bueno, kaina eta kalimotxoa, besterik ez eskatu, Ni betxarra bai gaztetan tabernan. bai. Gero hizketan eta... Hori asko ikasten ondo, da, noski. bai. Nahi, aitzol hartu lekua, mesedez, aratzetan berbestaldean. Bikote, egurra, Bai. Bota proposamenak. Demora. Aizkolaria.
Aizkora, Ez? lurra. Ez da aizkora, da? Atxurrakin. Atxurra, hori bai, aitzurra. Bigarna. Sugandia. Sugandia sugia. Enen sugia. Buzteatu. Ez. Arraia. Arraia, ondo? Bai. Arraia. Arraitzopa. Arraitzopa. Beste orkesta. Orkestra zuzendaria. Zuzendaria. Ez da orkesta, da? Koroa. Koroa. Koro zuzendaria. Abeslaria izuzendu. Eta abeslaria, bai, biak zan dira, ondo? Gain, Oso ondo! Oso garbi. Arrain zopa gehituzu? Naiz ausartu oraindik ere, Arrain zopa ona, Bai, ona egin ezkero. Arraia esan du, janaia sopa. Bai, ona da nien, enai aitzol arrain zopa hon bat. Bai, Ondo, ona da Gabonetan nien. da. Eta iruroina puntu imintziokan, horrepe bai, hau pasuek! Ikasle pixuan eta arraizopa gutxi, za? Bai. Taperrean ez bada. Sobrekoa, zopa? Ez. Neuri beza! Ja. Dale egin duna inoiz egia. Ze prestatze duzu ona, pixuan zuek? Ba... Pentsako horre. Pasta. Pasta. Ona. Pasta. Pasta? Oso ondo. Askotan. Oso ondo egozten dut pasta, hori da espezialitatea. Puntxu-puntxuan hartu lekua, ez? Inigo eta Aitor bestaldean. Ja, pasta eta atuna, ez? Ikaslearen Da tomati, elikaura piramidean, hortxe. Arrotza bat. Oinarria. Demora. Entzun, musika entzun. Aurikularrak. Aurikularrak, ondo. Lehoia. Hartza, bai. Bai. Abeslaria. Aratzegin ondo mesez. Nola da zehazki? Kastina. Bertxolaria. Oso ondo. Bai. Noski ba. Egin ondo. Berak ere bazteki, Irazlan ondo. Jao. Zuagatzean edo patrikan edo... Bikain. Zure monologoak aurrera ginala, Bai. Euskal Herriko antzoki guztietan, antzoki honenetan. Bai. Bertsolariak zer diete? Ondo. Ondo, Bertsolaria pozik, batzuk aserretu dira, baina esan didatenez, aserretu direna dira bertsolari txarrak. Bertsolari honak, gustora hartzen. Iroia puntu! Bai, sentitzen dut, Honak egiten. Eta ipatu izan dut, ez pasara bertsolari ona, etorri monologetara. Beti hau gazu horrate bat zabalik. Gaua, birziklatu, noski. Bai. Inigori grazte egin dio. Txisteak. Oze ondo. Sikiera Inigori. Inigo Aitor, eroglifikoak zer? Asmatuko. Ea grazia egiten dute. Eredu. Eman. Lehenengo eroglifikoa, Inigo Aitor, denpora. Kafearekin ateraz dituzten. Bruce. Ez. Li. Bai? Korea, Ipar Korea, Karolinak. Likoreak. Bai. Bai. Bruce Lee, ederto, Lee eroglifikoetarako, eta bi koreak ikusten dira, plurala, iparreteko Korea, beraz koreak, likoreak, bikain. Bai, ondo. Bigarna, Inigo Aitor, denpora. Supermerkatuan, aztu ditut. Pol. Bai? Pol, Txuk. Pol, Vale. Txuk. Poltsak. Bai, hau ba. Chuck. Bai. Paul McCartney eta Chuck Norris. Egia dago txuk, bai. Bai, gura izaten Chuck Norris. Bai. Walter Texas Ranger. Ondo, ba... Hace bi Ranger hemen, Egun puntu, bikote! Bikain. Nahi Aitzol. Pare bat eroglifiko. Asmatu. Bai, ezta? Bai. Benetan da kamiseta politxe? Bai. Bai. Eta taldea oso ona benetan, Bai, taldie dalaz dakin barik be. Ja. Bere hortan, Bere jantziko zen hortan, nuke. hablan, bai, diseinu politxe eta ganea mezue be... Kamiseta lagun, Aitzol. Hoi da. Ia ba. Ondo. Ez da ez. Noski. Bai da bai. Eta bar. Eta bar. Nahi Aitzol, lehenengo eroglifikoa, denpora. Neure kabuz konpondu dut. Matxura. Bikain. Buf! Ura, ikusten dugu. Oso ondo matxura, bale. Bazara naia, eskulangile finata, konponketetan eta... Ez dena izu suabi, Ja. Zu filologia. Hoi da. Konponduko dugu euskara. Hoi da. Bombila alda ez ala beste horret. Bigarren eroglifikoa, denpora. Non sartu da irakaslearen... Kodigoa. Kondea. Ez? Ez? Iasi beste leku batetik. Orikon. Bai? Ordezkoa. Bai!
hor ikusten dugu, dez egindako koko erdi bat, dez, ko, a. Ordezkoa, oso ondo. Mundu bat hau, ordezkoena. Gaur ez dator matematika, gaur ordezkoa dator. Bai. Urduritasunak. Tokatu zaizue ordezko izatea? Bai. Arain titularra. Gero guaz zerrenda pasatzen hasita guk gezurra esan. Oier, eta... Bai, gube bai. Gaiztuek. Animo ordezkoi, Eta ben puntu zuei, kondo. Lehenengo aldiz, nire bizitzan, nekatutak entzun nuela formula hori. Ordezko batena hotik? Matematikako ordezko batena. Eta danok, hori ez da gondo. Hori ez da gondo. Ezkara ondo hasi. Oso gaiztu egin dugu. Ara, Txander, eroglifikuek. Eroglifak izu gaiztozik imatala be, bai? Eroglio Karnovich, bera da eroglifikoen sortzailea. Eroglifikoak egite ditu. Eta egoten da, zuek etorri aurretik began sekretu bat kontakotzutie. Egoten da zuen argazkiei begira. Ia zela jakide datorren. Bai, ez da. Da batzutan geratzen da, itzen dau. Da zuekin gertatu da. Egin du, Ara, Txander. Ez dut hortzak. Lehenengo eroglifikoa, denpora. Azkenean, aterako zaizu. Haz irakurtzen, venga. Bikokorra. Ez. Kokoin... Kokoterainora. Ez. Aterako zaizu. Venga, zer non? Kokoa, koko barruan, ra. Kokoin... Koko erra. Koko erdia, koren barruan, kon barruan ikusten dugu, ko eta ra, konkorra. Kon dago, ko, hori falta dizegun. Hau zematetan, zuzendu bizkarra? Askotan. Jendea beran dago beti, hau gokertu egin behar. Aratz be, Noski ba. Hau pasuek, bigarren eroglifikoa denpora. Nire lankideari eman diote. Bai? Ni? Ez? Karneta. Ni ez? Ez. Ni ez? Iru... Zemat hauz? Iru. Bale, orduen? Iru... Ez? Ni ez? Ni ez bada? Karzu. Zu ez? Kartzua. Ez? Kartzua. Iru ni, gu. Mister Binek ingelesez hitz egiten digu, eta autoari kar deitzen dio, kar. Gu, bat agertzen bada ni, zu bada bola noten da. Eta gu, plural hori, kargua. Ara, Txander, errepaso txiki bat, eroglifikoi, animo, punturik ez. Animo orain, adar formatuan. Miguel Uzeko eskuaren, deiadar. Iopa, zuek! Hortxe, bai, hartu. Kontu, Santelmo museokue da, bale hartu? Gora. Abrera. Animo, denoi ere. Parkatu, 8. mendeko adar bat. Oso preziatua, Santelmo museoak utzi diguna, relikia bat. Mesedez, Mesedez. Izaten da ez, Inigo Aitor ikasleekin ere tarteka. Hori da, keinoa hori da. Zu anitzak dira. Bueno, anitzak dira. Baita komodinak ere, ia balortzen dugun. Hori da luma duena. Bueno. No? Ni oso alde. Bai, noski, zure autoa diesel motorrekoa bada, hauetako zein erregai bota behar diozu. L85, HB, B7, LPG. D7. Oso ondo. Ni gasolina. Ni gasolina bataten gaur goizien, gasolina desertu baten da irratizen zeu. Dida, jarrita? Topera. Bai, Esa bain, no jarri dau. Bokala? Eta ematen du horrek erregaia igual, Ematen du. Bai. Aurrera entzun. Gasolindekin da. Zu ezagutzen? Bueno, Nola du izena? Entzun dugun taldeak. Julio Kagada, Julio Kakati, Julio Kageta edo Julio Kakas. Julio Kageta. Bai, Badakit. Hauek? Bai. Kokeneko Iker. Aha. Julio Kageta. Kageta, txinekuek. Bai. Okala? Eta guazen? Zenbat olio arrautza inguru behar dira ostruka arrautza bat berdintzeko, Wow! 5, 10, 20 edo 40? 10. Mar? Bai? 5.
Hogei. Hogei? Ze fantasia, Lagun batzuk erosi egin zuten, probatzeko, eta gero, mozteko ere zaila, Ez da kraskatzen bestea bezala, eta... Bai, ez dan arrotz handi bat. Hau niri asko urte besteako beak, Bokala? I. Peni emoten da. Bustitzeko behar dituzu 4 barra edo, arroz bagarrean. Askatu nahi duzu edo? Ez. Bueno, aratzaketan derre momentuz. Zuek ez, ados baina. Bikote? Edo horrela bestela, Ozen ba? Ba, aurra. Nio Aitor, entzun? Nola du izena kantuan entzun dugun abeslariak? Phil Collins, George Michael, Paul Young edo Peter Gabriel. Hau da? Phil Collins. Da Phil Collins. Oso ondo. Abeslari eta bateri jole handia. Bokala? Gaixori da, gainera? Bai. Hori da luma duena. Eta? Inigo ikusi du zerbait, Erne? Bai? Hegazti koloretsuena beti arra izaten da. Bai? Beti, Barreta ditu nahian, Eunda berroita mar. Puntu! Ez, barkatu. Eunda berroita mar, ez, komoina, txalo bat, komoina. Puntuak aparte, bai. Igual ulertzen dagoelako. Arral. Bueno. Claro. Nahi Aitzol, bigarren eskua, ez dagoena? Eutxie, tira komodina, eskuratzen dugun. Gaur oso dotore doaz, ikusiko dugu hilabete bukaeran. Nola du izena ChatGPTren lehiakide txinatarrak? DeepSeek, DeepSeek, SeekDeep, SeeDeep. DeepSeek. Bai. Bokala. Eldur pixka bat honek, Bai. Bai. Entzun hau. Till it would be long, they was with me. Yeah, me. I love rock and roll. Baby, I love rock and roll. Ba, klasiko bat, Nola dio izena, kantu hau Joan Jettekin jotzen zuen taldeak. Heartbreakers, The Commotions, The Black Hearts, The Heatbeats. Heartbreakers. The Black Hearts. Bai. Ingeles garbian. Bokala? A. Nahi Aitzol, aurrera? Hauetako nor bilakatu digu diktadore. Adimentxuk, Jose Txoli Sartza, Pedro Subijana, Jose Maria Agirretxe, Xabier Eskargorta. Jose Maria Agirretxe. Ez, Imaginatu diktadore bat, katxi porreta! Muxuak denontzat. Agindu bada, ez da? Noski ba. Oso ondo. Bokala? I. Eta musuan diren berantzat. Boa. Eta txalo gero bat. Bai! Asko maite du. Askatu da aurrera. Aurrea. Entzun. Betiko kontuak, betiko istorioak, mengainak erretazutan dauka todora, erregeak jaken irezake, jolasean, dramak berriak dira dramak goizkoa. Norri izan da? Labazu, Iseo, Dodo Sound, Aneguria. Labazu. Ondo. Bikain, beste bokal bat? O. Gaur oso dotore doa, ikusiko dugu hilabete bukaeran. Ez dut ikusten! Venga, azken erronda. Txarriaren zein atalekin dago eginda argazkiko platera. Zer da, belarriak, buztana, tripakiak edo muturrak? Belarrik. Ja, ze... Bueno! Artila gotxue, bai. Gustatu egin behar. Bokala? Dira, edo... Bokala? U. Agertu da. Bota! Ezkontza, dotoregiak, diru edo uste gehiegi. Aka txiki bat egon da. Dotoregian! Ez zinkomodin egonatu. Aratzetan derzuei, akaso? Hirugarren eskua, mentxe? Hauleziak jotan nago. Txokolatezko palmera azukreztatu erraldoi bat jango dut.
Oso ondo. Oso ondo. Aitzakiak ez da. Bai, ona. Zenbat urterako kontratua sinatu du Baikorekin, Unai Laso, pilotariak? Urte bete, 3 urte, 6 urte, 9 urte. 9 urte. 6 urte. Bokala? A. Bueno, superlaso sali, kara. Hombre, izango ezkara ba. Beroa, tipoa, Ondo. Inigo, zute zara labriterata? Bai, joan naiz, azken bolan gutxiago, baina joan naiz. Oso fanak zari lasonak zuek. Bikain. Pues ni naiz altuna zale. Ah, bai, Nire bai? Real zalea. Bai. Iputxi samarra hortan, Bai. Bueno. Bai, osagarria da. Bai, ba. Bai. Denak onak. Bai. Arazander entzun. Adimentxuk, noren bersioa sortu duen. Amaieran entzun dagako bat hor. Bai. Ezpalak, Ruper Ordorikatok, Tapia eta Leturia. Tapia Leturia. Zentzun da besamotza. Bai, guau. Nere besamotza. Ez dago nerrez, Ere maite milarrien truke. Ara, Zeona bestia. oso, bai. Bokala? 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 I. Bakizu besamotzaren letra norena den? Ez da huirik. Letra idatzi zuen Jakob Errekondok. Ai ba. Hori ere ondo, Jakobak. Aurrera, bikote? Nola deitzen zaio eguraldia iragartzen aditua denari? Meteorologoa. Bueno, ondo esan dute. Meteorologoa. Meteorologoa edo meteoroa. Meteorologoa. Uste dut, ez du dela nik ondo esan, zuei. Bai. Ondo arat. Eta bokala? Aurrera? Bai? Entzun ba? Guau. Aratzander, Fina, entzun dugun abeslariaren izen artistikoa. Gloria Gaynor, Gloria Morning, Gloria Estefan, Gloria Estepan. Gloria Gaynor. I will survive, da hori. Gloria Estefan. Igor nahi dut ikusi Gloria Estepan, Gloria Estepan Aldamiz Etxegarria. Kamara bat egaz. Bai, mesedez. Bolígrafo kamara igaz. Inigo, Aitor. Bokala. Zer? Haulezia jota nago, txokolatezko palmera azukre estatu erradoi bat jango dut. Gozo gogoa denean, gorputza dago, etxean. Ai. Bueno, Aratzander, zuena daukera? Greziar mitologiaren arabera, nola du izena irudiko zaldi egodunak. Pegaso. Osondo. Bokala? Eta? Aurreko kasi dut eta? Bai, gozo gogoa denean, gorputza dago... Zer? Eskean. Oso no! Komodina, bikote! Eta marka joetara goaz, 220 eta komodina Inigo eta Aitorrek, nahi Aitor 240, 240 eta komodina Aratzander. Puntu aldetik ondo, nahi Aitzol, komodinik ez, are barik. Zein da zuzena, erabaki horra. Izango da proba, Inigo Aitor, zer buken antzuten hasi. Lehenengo errondan, neurketa eskalak dira. Bufort, Douglas, Fujita, Richter, Iderrokia, Mos, Ujuju, Mercalli, Endurance, Torro, Nesis. Richter. Zaunena, akaso, lurrikaren intentsitatekoa. Nahi Aitzol? Beaufort. Honek aizea, neurtzen du. Aratzander? Douglas. Sauztarrak, itxasoko olatuen tamaina, zailgatzen baitu. Inigo Aitor? Mos. Minerale markatu gogortasuna neurtzen du. Mercalli. Lurrikarak kalteen arabera, zailkatzen ditu honek. Fujita. Tornadoen intentsitatea neurtzeko.
Iñigo Aitor. Nesis. Elurteak, neurtze ditu honek. Azken erantzun zuzena, nahi aitzol. Nezuna. Endurance. Ez... Aratzander komodina daukazu, azken erantzuna. Bai, erabilita du komenia. Eta komodinak dio. Ondo? Zorro, tornadoen eskala bai. 150 puntu. Aratzetan berrentzat. Nahi aitzol, zeuek erantzuten hasita. Pilotalekuak dira, bigarren errondan. Beotibar, Betijai, Binbaleta, Adarraga, Ziaba, Galarreta, Ika, Labrit, Izarraitz, Astelena, Bizkaia. Labrit. Iruñekoa. Astelena. Aratzander. Astelena. Ibarren. Iñigo Aitor. Beotibar. Bai. Nahi Tolosan. aitzol. Betijai. Ondo, Madrilgo frontoi hau. Ze politxe dan. Aratzander. Bizkaia. Bilbon. Galarreta. Iñigo Aitor. Galarreta. Hemetxe gertu, Hernanin. Nahi aitzol. Adarraga. Logroñoko pilotalekua. Azken erantzun zuzena. Bai. Binbaleta. Mendi bat da hori. Iñigo Aitor. Bai, Izarraitz. Non? Azpeitin. Azpeitilen. Komoinik erabili gabe. Puntu. Iñigo eta Aitorren zatoz ondo. Hirugarren erronda eta Italiako hiri edo herriak dira. Empoli, Gioia Tauro, Giulianova, Spalato, Crotone, Bergamo, Terni, Lugano, Imperia, Torre Annunziata, Estoccarda. Aratzander. Estoccarda. Hau Alemaniako Stuttgart hiriaren italierazko izena da. Trampatia. Iñigo Aitor. Bergamo. Lombardian. Nahi aitzol. Lugano. Eta hau Suitzako hiria da. Iñigo Aitor. Empoli. Pisa eta Florentzia artean. Planto eginez, segi. Segituko. Venga, segi. Giulianova. Adriatikoko herri turistikoa. Terni. Umbria, eskualdean. Crotone. Begira, Pitagorasek bere eskolan sortu zuen. Baiz ondo? Espalato. Kroaziako Split hiriaren izena da hori. Posturik ez? Ondo. Eta marka joetara goaz, 570 Iñigo Aitor, haupatzuek 480 nahiak eta itzolek, Aratzander 480 Hauxe ba, nahi eta itzol laugarrena. Zuen azken saioa. Bai. Bueno, ibilbide polita osatu dugu. Bai. Finali jokatu da, Hongo gara etxera. Ondorioz dirurik ere ez, baina ze eman digu, miluzek nahia. Ba, euskeran aurrera pauso asko. Begira, aritu garelako txileatzen. Hoi da. Esaterako, aitzol. Sokatera politxo bat. Bueno, jokatu ditugu batzu. Bai. Oiana Vegana proiektua elikatzeko beste bideren bateo topatu beharko dugu. Baita. Herriko plazak eta kontzertuak eta... Tortxien malen, oin beste lagun bategaz. Hori da, lehen hemen izan data, hirugarren kidea. Bai, egiteko inbertsuak behar ditugu eta. Apa, bikote. Mila esker! Aupazuek, eskerrik asko! Ba, berritasunak, miluzen, hemen dira Iñigo eta Aitor horre lehengo lepotik bi buru, noski? Ondo? Ikain. Arratze Tamer! Ongi etorri bigarren fazera. Esker asko. Ondo pozik? Bai, pozik. Lanak ondo egin da. Hau, orain arteko izango da, lau C bat edo, gainditzea. Bueno, no. Bai, ezakite zer eskala, lau C zera, pixka bat zaila ya? Paleta zaiak eta orduan pixka. Begira. Haze bi xerpa hemen, aldamenean. Lasai alere, eskaladan, ezinbestekoak, sokak, eta sokari tiraka jardutea. Horixe da tokatzen zaiguna, zuek erantzuten lehenak, puntu gutxi aurkein sailkatuta, hartu lekua bi taldeek sokatira dagoazeta.
Demora. Ze kirol disiplinatan da ezaguna Iker Romero. Paso. Eskubaloian, zein euskal hiriburutan dago Erreka Lehor auzoa? Tolosa. Gasteizen dago. Zein barazkiren izen zientifikoa da Beta vulgaris? Onjuak. Erremolatxa. Zenbat da? 20. Gehi 21, gehi 22. 73. Ondo? Zein da Eragon eleberriko izaki fantastiko nagusia? Paso. Eren sugea. Zenbat kilometro ditu Zegama Izkorrin mendi maratoiak? 42. Ze animalia da Gloria Madagaskar filmean? Hipopotamoa. Ondo. Jarraitu, atxotitza. Adiskide gabeko bizitza, auzo gabeko Paso. eriotza. Sukaldeko zein osagai da sodio kloruroa? Gatza. Gatza. Ze planetatakoa da jaiotzez Superman? Kryptoman. Krypton planetakoa. Zein gertakari historiko jazo zen Parisen 1989ko uztailaren 14an? Paso. Bastileren hartzea. Gipuzkoako zein herritan dago seminarixoa kulturgunea? Azpeiti. Bergaran dago. Zein herrialdetan du jatorria jazz musika generoak? Amerika. Estatu Batuetan? Estatu Batuetan beharren. Bueno, jazzean ez delaxe, bat improvisatu ere egin dugu. Behar da, hortatik ere, baina... Pentsatzen dira, neupe Amerika erantzun nuke. Estatu Batuak Amerika esaten diogu, baina Amerika dana. Bueno, hemen zehatz ibili behar gara. Ara Zander, ze moduz? No. Ondo, etorri zailkatu. Ander, lehenengo pausu segurazki hori izan buruen bebai. Bai. Ondo, arat zer? Bastante, hone ditxo. Bai, ez da. Zondo ibili zarete, oso atxegin epe bai, durrengo miluzen gogoz, zuekin emateko. Zarrak berri, lagunok, finalean dira, Inigo eta Aitor. 8. jarraian, Bai. Hala da. Hau da, arrantza basatia, Bueno, sokatiran suerte puntxun bat eukide gure, bai. Bai. Imeila zein da zuena, fanklubeko danak neurirazten dauzelako. Ilazkin izan du Inigo Aitor esan eurei. Esan eurei. Imeila edo jarriko dugu edo fankluba egingo dugu. Non egin dezakegu topo eurekin? Gurekin, Bai. zertako. Hori da, zute ezazu. Hori da, bueno. Bale. Zehaztu, zertarako? Zertarako, Zehazmo, eta gero, agenda behiratuko Ondo, dugu. Tinderren txirritatxota eurek. Izarrak dira, baina oinak lurrean. Oinak lurrean, besteak beste, Bai, hori da. diruaren pixuak ere lagunduta. Hori da, kartera ere, ja, bai. Gaur jokoan zenbat? 1000, Berriz ere zokutzita, 1000 euro! Baiezuek zenbat. Beraiek irabazi dituzte. Baiezuek zenbat. 10.250 eta 50 euro, Ia. Noski. Apa publikoa ere, ugaotik, ondo? Guztiak. Inigo eta Aitor, etxeko deialdia. Bai, noski. Gurekin bat egiteko, Bai. hemen sari ikaragarriak jokoan. Esan gendun txakur bat. Bai. Aitorrek Dako badu. zule, Aitor. Bai. Bai. Bueno, Zer? bikotekidearen ardura. Bai, pean. Bueno, bai, txakur bet. Bai, oina... Bai, biona. Bai, hori da, bai, kustodia ez dakit, papelik ez dakagu ina, Baina, praktikan biona. Bai. Familiko argazkian txakurra gertzen da. Ez daka familiko argazki. Ja. Bai, familiko argazki zata dut emazunea, Bai, hori, bai. txakurra gertzen da. Bai. Txakurra bada, ja, argazkiko parte. Bai. Armarri egin ezkero, Ez, hainbeste ere, ez. Ja. Inigo, armarrian, animaliarik jarriko genuke, zuen etxe 16. mendeko etxean. Arangurentarren armarrian. Pues, ez dakit, pingüino bat, igual. Ondo. Lotura erabatekoa, Iruñarekin. Inigo eta Aitor, gozatu nahi dugu gaur zuekin finalean. Zertean, armarrian animalieren bat duten udalerriak dira. Denbora. Usurbil, bai edo ez? Ez da? Goizueta? Goizueta, bai. Ziburu? Bai, balia uste. Larraul? Bai, jarri baiet. Portezubi? Bai. La Puebla de la Barca?
Errioxa, principios ez... Getaria. Getaria balia igual. Gares. Gares, Zubia, hor principios ez. Arano. Arano bai. Bilar. Bilar, Errioxa... Jarri behar. Egiaztatu egingo dugu. Lau. Erantzun ez direnak zuzenak. Armarrian animaliaren bat duten udalerriak. Eta la Puebla Barca Gares barrura? Vale. Bi. Oin bat, aldatuko. Hiru? Beste bat aldatuko. Beste bat? Bai. Kontestu. Bueno, Euskal. Inigo eta Aitor, urrezko galdera. Zubia dute armarrian denpora. Zubia dute Zeintzuk? armarrian. Garesek ekuiko du. Getarian ez zubi, Garanon ez zubi. Goizuetan badago, bai, goizuetan izango, bai, igual. Usurbilen ez zubi zagoratxuik, sestan, igual, baina. Post. Zigurunez. Inigo Aitor, zer moduz? Ba, Euskalo. Euskalo. Batzuk hor, Bai. hausaz, a ber. Batzu baina bai. Ibiltzen naiz ni kotxez eta egoten nahi begire. Begira. Bai, armarriak eta ez dauz herri honatan, bai dauzenien egoten nahi begire. Ez dakit, gustatzen zait, bai. Ez dira agertzen askotan, Batzutan agertzen derri oso gitxitan, bai, batzutan bai. Eta zuek martxa honetan, etxeatarian ere, zuena jartzeko moduan, Bueno, bizila nahi bai hemen asiatu behar. Beti, ere, bai. Fatxada eta berriz ere. Ara baragoaz, Bilar, bai eskoremoan. Bai, gaztelu bat, sorginaren txabola dolmena eta San Roque txakurra, bertan. Larraul, ez. Sagar gorri-gorri bat dago. Larraulgo armarriaren esango du ba, erdi-erdian. Ze ondo? Gares, bai eskoremoan. Puiko Ama Virginaren irudia eta txoria, bertan. Getaria, bai eskoremoan. Eta balea, noski bai, bertan. Balie badaku, askok, Bai, Bermio, za? Inigo Aitor. Ziburu. Zer? Ziburuk ere uste, ez? Bale bat o... Uste dut, baina... Bai? Ba, zuaitz baten gerizpean, zaldia ageri da. Ez itxastaldia, zaldia. Baina, ondoan, bi itxasontzi. Goizueta, bai. Bai. Orain bat ageri da. Eizarako afizioa ere, bai. Bai. Zestau ez ezkoan, zuzena da? Armarri industrial txamarra, fabrika batek eta lurrunontzi batek osatua. La Puebla de la Barca. Ez? Zer imatu. Zuzena gure. Usurbil. Mugitzen ibili gara Usurbil, bai ezkoan geratu da. Zuzena da? Zuaitz bat, eta enborraren parean, basurdea. Lara ondo berrota marre, ederto, Kortezubi beste aldaketa bat izan da. Ez ezko ere muan, geratu zaigu zuzena da? Hortxe biak atxak bai, Kortezubin bisontea eta historia horreko tresnak. Santimamin eta Ageri baitira bai, haranon animaliarik ez bat ere.
Inigo eta Aitor, 250 euro gehitzeko zuen dirutza horri. Zer? Galdetu dugu ze armarritan agertzen diren zubiak. Garez, gazteleneaz, Puente la Reina, pues... Bueno, baina... teoria da, Hori da gure teoria. Hori da gure teorema. Garezeko zubi ederra, ez da agertzen armarrian? Zer gertuko da, Zer gertuko da? Igerileku oso onak, baina armarrian... Alde zarrare, bai, polita. Garez, baiezko eremuan bai? Ondo, hiru dorredun zubia baita elementu nagusia bai. Bueno, adierazgarria, berbetan ibile zaretelako goizutako zubia be oso adierazgarria da. Bai, barrio txinoa juteko, baina... Hola ditzeote. Da bertatik errekara eta saltateko. Jaizetan eta. Inigo Aitor! 250 euro ditugu. Zer? Ez, la pula, la barka horre errekamat pasako, baina, askalo, jaina gauzeke. 250 euro ditugu, Inigo Aitor. Zubiaren bestaldean. Ta 1000 euro? Eskuratzen baditugu? Eskuratzen baditugu beti ondo, baina, bueno, a ver. Baiezko eremuan goizu eta 1000 euro gaur bai zuzena da? Zubia! Akatxak eginagoan ere oso urruti ez dira eguntzen. Inigo Aitor, 10.000 eta 700 euro. Horren erakusia, bikain, zolarri. Zubia, zeuen gana, ez zutxik egin urruko biluzet. Agur, agur.